oraintxe, gugoaz orain kantatzea, aipatzen degun izena nahi den, bere ala altxatzea. Da jendeari sartzeari guk behar diogu orainekin, da zergatik ez gara basten hemengo trikitixakin. Trikitixagotzen dute ondo, ez aldezute ikusten, egun guztia maritzen dira biak ere entrenatzen. Gaurkoan ere gertatu zaigu Jesukristoren okerra, altxatu nahi nu bainan falta zait gure txapiman aierra. Da trikitixa aipatu lehen, ez da bakarrik altxatu, pandero jolei ez dio inok altzatzeko tan eskatu. Algoa da baina aizu, degugu oso guapoa, zuek baldakizue aizu, Esteban da horrelakoa. Saioa ukatzea gaur noski, gaur izaliteke pena, aldegin beharko dugu igual, pasako zaigulako trena. Eta orain beste bandoan segitu naukeratzean, nahi nuke momentu honetan txitxirio altxatzea. Motikoa da hori fuertea eta oso elegantea, eta jo behar du naizue Andregai egotea. Ander poza ematen dit jendea, altxatuta ikustiak, orain txenik ikusi nahi ditut, emeze amarruziak. Eta orain nahi dedana, eskuin beso altxatzea, beitu Esteben nola sartzen dun kopetan jota hiltzea. Estebe honek badauka aizu nahiko arraza grabea,
honen arrazea de gaizue burugalari ezea. Eta ezkerraldera buruari orain egin dio gira, gaur gure beasaindar hauek abojonatu aldira. Segituan notatu de bainik Olkoiek alde egitean, ikusi ez egin, baina nota uden ikusailean. Apalategi bera ere ikusten aldu serio. Hori patxaranik eragabe egoko dago haindio. Falta dira eta ez daukat orain, aizu ezer esateko, trenbidean ez zuten hauek, bere burua botago. Nik ez zetuzte otren bidera, salto egingo zutenik, oraindik ez baidenik entzun trenen bat txikitu denik. Roki berare hortxe daukagu, eseritatea gaumako, baina ez pentsau bururik horrek aurreto eta botako. Egia esan gelditu naiz ni, beasaindarren egarri, inungo estrellak ez gera eta nahi dezunean etorri. Zaila egin zaileku ondatik, rogizutik ikustea, honena dezu maiorren gaina segituan igotea. Rogi berare da aizure, Kristore bersolaria, berak erakutsi diru hori gudak egon guztia. Egia esan gure rokita, gizon asuntoan borobila, ia bueltardiak ematen diogen, hor goian dagon bombila. Eta rokilera egin diogunez, pixkatxo bat altxatzera, bertxo polit bamota ezan zuzito ponsekin batera.
Zito preparatzen nahi altzea, otxarteko karrerea. Nigia bosetan sartuta dezain ere mobiletea. Egia esan oian amaite, ni gaur harrituta nago. Gaztetxean kumun, txiki hori horren urrutia dago.